Egungo ekonomian desberdintasunak areagotuz doaz eta segregazioa ere areagotuz doa. Beraz, horrek islada dauka egungo hirien egituraketan eta auzoen egituraketan. Horri aurre egiteko eta zaintza esparruak bermatzeko, beharrezkoa da politika publikoek etxebizitzaren alorrean ere apostu sendoa egitea, sektore publiko bat indartuz, baina beti ere kohesioaren ideia bermatuz eta segregazioari uko eginez, ez? Espazioak anitzak izan behar dira eta espazio konpartituak izan behar dira. Itziber Etxezarreta Etxarri, naiz, EHUko Ekonomia Fakultateko irakasle eta ikerlaria.